Kaixo, ongietorri guztioi Adin Berri saiora. Adin Berri, Gipuzkoako Foru Aldundiak gizartearen zahartzeari aurre egiteko eta adineko pertsonen bizi kalitatea hobetzeko duen estrategia integrala da. Eta saionek, Adin Berrik, helburu hori du. Hori lortzeko, ariketa fisikoa eta meditazio mindfulnessa egitea ona baita. Animatzen zarete orduan gurekin batera ariketa fisikoa eta meditazio egitera, ezta? Zuek, zuen etxetatik, eta guk hemendik elkarrekin egingo dugu, bai? Bazen ba! Egunon zurine, egunon danori, beste egun bat, hemen gatoz, gaurko honetan indarra landuko, eta gaur bideoen elementu bakarrak izango di. Aulki bat, ariketa batzu ingo aulkixaz, eta bestetik esnekaxa edo ur boteia bakarra. Hau basuek ongitorri danoi. Bueno, balen esan dute morun, gaurko honetan indarra landuko, indarreko ariketak, eta beste barik, berotzen hasikoa, behitxik eta gora, esku mokorrera, venga, guazen dano batera, astiro, bizkarra zuzen beti, venga, guazen hor, berotzen, venga, orkatia berotute, hainkak batea, aurrea bakarrik. Eskukin lagundu. Da guazen binaka, bi albora, bat, bi erdire, bat, bi erdire, bat, bi erdire, bat, bi erdire. Guazen. Hor. Hor. Guazen borobiak etxen, bost aurrerantz, bat, bi, hiru, lau, bost. Guazen beste bost atzerut, bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, hainkak zabaldu, nahitxe, buru beti erdixan, telebistari begire, urkandu gora, venga, guazen hor, bat, bi, hiru, oso ondo, lau, bost, sei, berotzen, zazpi, sortzi, bederatzi eta azkena, hamar, sorbaldak, motz-motz, guazen hor, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, bederatzi da hamar, aldatu, guazen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, bederatzi, hamar. Bisa batea, bat, bi, hiru, lau eta bost, eta hona atzerutz. Bat, bi, hiru, lau eta bost. Goizik eta behitxik, ba eskuma, bi eskerra. Bat eskuma, bi eskerra, guazen, hor. Ba, bi azkenak, bat, bi. Askatu apur bat, ukondu gora, bat luze, bi, hiru, lau, bost, ezuk erakutzen niri, guazen, bat, bi, hiru, lau, eta bost. Askatu esku horrek, venga, okorrin, da behitxik eta gora. Bat gora, astiro, bi gora, hiru, lau, bost. Eskerreta eskuma, eskerretik hasi, bat, bi, hiru, lau, bost. Bueno, jarritxe hasikoa, aulki horreaz, lehenengo ariketi izango da, vertikaltasun hori mantendu, laguntzakin, vale, kolpe inde, da hasiko naz bat eta bat. Bat eta bat, hasiko na, berotze ariketa honekin, bat eta bat. Denokor, bat eta bat. Hori da, bizkarra zuzen, ezin bada, laguntzakin. Lagundu, eta gora. Lagundu, eta gora. Bigarren ariketa, bisak batera, kolpe ondo, atzerantz apur bat, bizkarra atzera apur bat, bisak batera, bat. Bi, ezin bada, ondo jarri, eta hainkak. Vale? Gorputze osorik utzi aulki horretan, eta hainka bakarrik. Alba da, vertikaltasun hori mantendu, eta guazen, bat, bi, hiru, lau, bost, bisa batera, sei, zazpi, aldan neurri zen, sortzi, alba da goragoa, bederatzi, hamar. Berri zengo bariketa hau, berotzen, eta hasiko naz, bat eta bat. Da ero jarraitxukot, beste hamar, bisak batera. Lehen esan dute modun, alba da, vertikaltasune mantendu, venga, guazen, bat eta bat. Bat, gora, bi, gora. Hori da,
lau, astiro, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, oso ondo askatu, alba da, mantendu, bestelan, atzera, eta guazen hainkabisakin batera, venga, hamar, bat, gora, bi, hiru, lau, igon aldan guzti, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta hamar. Oso ondo, askatu apur bat, da honengoten ariketa danak, lehenengo jungona apur bat azaltzen, da gero alegindukoaz, bat bestin atzetik eitzen, bat bestin atzetik eitzen, bat bestin atzetik zirkuito erara, bale? Aulki hori ipini egoki, jarriko naz nahiko puntan, eta laguntzakin, eskun laguntzakin, nahiko puntan, eskun laguntzakin, hortik eta bat. Astiro berantz, oazen, bi hainkak zuzen, hori da, oazen, hiru, venga, dano batera, astiro, hartu arnasa, bost, astiro, oazen, sei, astiro, gora, zazpi, oso ondo, oazen hor, zortzi, venga, gaur indarra tokaten da, lagunduta, bederatzi, danok laguntzakin, hamar. Eseri, honengo tariketa barne, baina eskuk gora begire. Bale? Aleginduko na eskuk gora begire. Ezin badot jarraitzu laguntzakin. Bale? Aldaben pertsona guztik, hor eskuk gora, da hortik gora. Bat, astiro, oazen, bi, astiro, hainkak zuzen, hori da, hiru, ezin bada gogoratu, laguntzakin, lagundu eta gora, lau, alba da, esku gora, sei, astiro, zazpi, hartu arnasa, zortzi, bi azkenak, bat, astiro, bi, oso ondo. Egin dugu bi ariketa, hirugarren ariketa hau izango da, bultzada txiki bat. Bale? Aulki horretan jarrikoaz, da aulki horren eskinetan edo esku jarteko leku hortatik, bat, gora eta askatu. Bi, askatu, hiru, askatu, lau. Oazen, bost, sei, zazpi, askatu, zortzi, bederatzi, hamar. Oso ondo, dano gorantz, urrengo ariketak, aulki honekin, eta beti lagundute, alba da lagundute, jarri hor, eta bakarrik, belaunak parekatu, da horpuaz gora, aurrera erun barik, bale? Belaunak parera, hor, bat, bi, hiru, oso ondo, lau, jarraitzu hor, bost, sei, atzeko alde honekin, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Ardatzak aldatu, bat, bi, nahi bada libre, hiru, lau, bost, edota, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Jarraitzen dut bertan eta bikixekin. Horpuk alkarrik utzen, punta kanporantz, bat, bi, ikusten, hiru, lau, punta gora, horpo, bost, sei, lagundute, zazpi, zortzi oso ondo, bederatzi, hamar. Urrengo ariketa, hartuko esnekaxa hori, hartuko esnekaxa hau, zuek pentsa esnekaxa bat ala, heldu esnekaxa hori, azpi-azpitik, edo urbotei horreri, eta banaka, egingot. Bat, batekin, aldan lehek gorarte, bi, albado gorarte, hiru, eta beste bezu hau, luze. Lau, astiro. Bost, oso ondo. Eta nahi bada, eze barik. Zazpi, hori da, zortzi, bederatzi,
10. Ezin badut esnekaxa horrekin, pape barik. 1, astiro. 2, gorarte alba da, aldan lekora, 3, alba da, 4, gora eta luzatu, tope, 6, astiro, 7, 8, 9, 10. Jarraitzukot, azken ariketa honekin, aulki hau erabili, da bertotik, 1 eta erdira, 2, astiro, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nahi bada, pape barik, erditik eta, 1, 2, horman lagun dute, 3, 4, indar guzti hemen, da, hau luze, 5, 6, oso ondo, 7 laguntzakin, 8, 9, 10. Deskantzuari jarraitzen dut, bigarren itzuli xeitzen, aulkixa sasi, lehengo leku bardini jarri, aurrez, eta bertatik, laguntzakin, eskukin lagundu guazen, 1, gora, astiro, astiro, bera. Hainkak zuzen, 2, laguntzakin, lagundu, 3, astiro, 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 guazen, 4, astiro, guazen, 5, hori da, 6, guazen, 7, hartu arnasi, da bota, 8, astiro, 9, eta azkena, 10. Askatu horrapur bat, gelditzen gaur, beste 10 gau, baina esku gorantz, esku bixe gorantz, alegindu gora mantentzen, venga, jarriko hainkak ondo, horpuk ondo ikutzen, 3, 2, ezin bada, laguntzaki, beste lan, guazen, hor, 1, astiro, 2, astiro, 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 3, astiro, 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 4, hartu arnasa, 5, hartu, 6, astiro, 7, astiro, 8, bi azkenak, eutzi hor, 1, astiro, gora, 2, oso ondo, 3. ariketa, venga, eskukin lagundu, hortik eta gora, 1, askatu, 2, askatu, 3, gora arte 4, hori da, 5, askatu, 6, venga, guazen, 7, oso ondo, 8, astiro, 9, venga, 10, venga, guazen gora, lehen golez, aulki hori erabili, nahi bada, laguntzakin, eta horpo hori gora. Vertikaltasune mantendu, 1, 2, lagundu, 3, 4, oso ondo, 5, astiro, astiro, 6, vertikaltasune beti mantentzen, 7, 8, 9, 10, eta nahi bada, libre, guazen, 1, ardatza mantenduz, 2, horpo hori gora, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bi azkenak, 1, 2, jarraian, bi kixak, horpuk alkarrik utzen, nahi bada lagundu, 1, 2, hau inalda horma batekin, 3, horman ipini da, 4, edo eta aske, 5, horpuk alkarrik utzen, punta kanporan, 6, 7, astiro, 8, 9, 10, jarraitzen dut esnekaxo horrekin, hartu esnekaxo hori, on eskerrakin ingot, lehen eskumia zein duena, bardin, heldu azpitik, esko bat luze kontrako esko hori, eta guazen aldan le gorarte, gorarte, 1,
bi, hiru, astiro, lau, oso ondo, bost. Hartu arnasa, ahí ba. Guazen zortzion, zortzi, bi azkenak, bat, astiro, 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 bi. Hori da, aldatu, beti ardatza ongi, esnekaxa hori bestera, esko bat luze, guazen, bat, astiro, bi, hartu arnasa, hiru, guazen hor, lau, bost, sei, zazpi, ardatza mantendu, zortzi, bi azkenak, bat, bi, eta bukatzeko, venga, lehengo lez, bat, atzera, bi, lusatu, hiru, lau, bost, hori da, zazpi laguntzakin, zortzi, bederatzi, hamar, aldatzen dut, beste aldera, bat, bi, hiru, lau, bost, azken nahi bada, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Eta gaurko zirkuito bi itzuli hauek egin dugu, eta hengo bi ariketa amaitzeko. Bi ariketa, hengo lehenengoko ariketa erabili, baina elementu batekin, esnekaxa horrekin, bale? Honengot, esnekaxa hori hartu, eta berakin lehengo ariketa. Aleginduko na 15 eitzen, bi 15-eko eta honeaz amaitzen dugu. Venga, guazen bertatik, hainkek apur bat zabaldu hon, hor, bat, astiro, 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 bera, ikututa, bi, astiro, hiru, oso ondo, astiro, ba, lau, astiro, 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 guazen, bost, hori da, sei, venga, guazen, zazpi, gora, zortzi, astiro bera, hor, behatzi, astiro, venga ba, hamar, bost bukatzeko, guazen, bat, eutzi esnekaxa horrei, bi, astiro, hiru, hor, lau, eta bost da azkena. Bost. Oso ondo, askatukot, gelditzuko nahi esnekaxa horreaz, oso ondo benetan, eta azken ariketa. Engou, lehen duen ariketa, bultzada hori besoaz, beso horreaz parkatu, baina jarritxe, ez bengo zutik, baizik eta jarritxe. Eta jarraian, hartu esnekaxa barine, eta honetik azken bi ariketak, indar ariketa honek amaitzeko. Gertu danok, lagundu, venga, besuaz bakarrik gorputzak ez dau laguntzen, bizkarra zuzen eta bat, astiro, astiro bera, bi, igarten da, hiru, oso ondo, lau, astiro, bost, sei, venga, guazen, zazpi, hiru azkenak, bat, hartu arnasa, bi, eta azkena. Hiru, aldatzen dut, vertikaltasun hori mantenduz, ezin bada esnekaxa horrekin, bape barik, esku jarri hor laguntzen, ezin bada esnekaxa horrekin, bape barik, bi, astiro, hiru, da ezin bada gorarte, lau, nahiko eta soberan, bost, nahiko eta soberan, eta bestelan, sei, gorarte, zazpi, hartu arnasa, zortzi, hau pasuek, venga, bederatzi, eta azkena, hamar, oso ondo, venga, gogoratu, utzi esnekaxa hori, deskantzu hau hartuko, urtrago bat emoteko, eta urtrago hau hartu eta luzatze ariketak engu. Venga, dano batera, betiko lez, venga, gora, kendu aulki hori, eta luzatuko gara goitxik eta berarte. Venga, batu hainkak, eskukorra, kokotin jarri, eta gorantz. Hartu arnazan lasai, bota luze,
oso lasai, bota luze, astiro, astiro. Venga, hartu, helduta bota. Hartu aldaketan, goitxik. Segi luzatzen, arnastu, ba. Astiro, astiro, hori da, esku gurutzatu, ba, biribildu, alegindu biribiltzen, segi botaten. Hartu arnasa astiro, gorantz, venga ba, hartu lasai, bota luze, hor, askatu, lodixe gorantz, kolpe hor, eta bera. Venga, jarraitzu luzatzen, biribildu barik, beti zuzen, hartu arnasa aldaketa hor, eta astiro, astiro, oso ondo. Venga, askatu, askatzen dut, zabaldu, mokorretik eta hartu, helduta, hartu arnasi hor, goixan eta beste aldea. Segi luzatzen, segi luzatzen, hartu arnasa, kambio, hortik eta gora, hartu arnasa eta helduta bota. Venga, ba, kambio, askatu apur bat, oazen hainkekin, venga, kolpe, bisa batera, nahi bada lagundu, horma hori, beti laguntzen, hartu arnasa, kambio bestera, eutzi hor, hainka beti parera, venga, askatu, gurutzatu hainkak eskerra aurretik eta bizkarra oso zuzen lagundu eskukin. Mantendu vertikaltasun hori. Hartu arnasa da gora, oso astiro. Ba, bizkarra zuzen. Hori da, eta betiko lez, arnasketa bi, batu hainkak, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba. Astiro, oso astiro gora, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba. Hori da, astiro, eta betiko lez, zurinekin amaitzen dugu gaurko honetan, eskerrik asko, plazer bat. Kaixo berriz ere, ariketa fisikoa eta gero meditazio mindfulnessa egingo dugu, bai? Guazen ba pixkanaka, gorputza lasaitzera eta erlasatzera. Eta nola ez? Meditatzera. Beti bezala, horretarako aulki bat, banku bat edo esterila bat beharko dugu. Bizkarra tente dugula eseriko gara, inungo tentsiori gabe. Oinarri sendo bat ezarriko dugu, oinak eta ipurdien artean triangelu bat eginez. Eta gogoratu, lesiorik izan ez gero, jartzaiez, eroso. Meditazioaren unean barneratzen gara orain, arreta kontzientearen espazioan. Eseri eroso, bizkarra zuzen, duintasunez eusten zeure buruari. Jarraian, begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zeure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen.
arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat zure arnasketa prozesu naturalarekin. Gorputza erlaxatu ahala, pentsamenduak eta deserosotasunak agertzen dira. Eta horiek gorputzean egotetik urruntzen zaituzte. Erresistentzia horiek somatzen dituzun bakoitzean, ohartu pazientziarekin nolakoak diren, non kokatzen diren, eta utzi joaten. Hartu atsedena gorputzean. Bihurtu gorputza zure buruaren etxe. Zure pentsamendu eta barne borrokak alde batera utzi, eta atsedena hartzeko lekua. Bizi ezazu zure gorputza. Kulunka zaitez arnasaren mugimenduan zure gorputza sentitzen duzun bitartean. Bakeak egin zure gorputzarekin.
Onartu gorputza une honetan txe sentitzen duzun bezala. Utzi arnasak eramaten, eta sentitu horrek ematen dizun lasaitasuna. Arreta gorputzera bueltatzen duzun bakoitzean, babes handiagoa aurkituko duzu. Intimitate handiagoa. Zure gorputzaren barnean gordetzeak areagotu egingo du zure segurtasun sentsazioa. Bizi ezazu gorputza gotorleku gisa, seguru sentitzeko toki gisa. Senti ezazu zeure buruarekin gustura egoteak ematen dizun isiltasun baketsua. Har ezazu atsedena gorputzean. Bete ezazu gorputza esker onez. Astean zehar, hainbat aldiz praktikatu, egunero minutu batzuetan. Gozatu gorputza eta burua esker onez sentitzean. Orain, begiak ireki eta hasi suabe, poliki gorputza mugitzen. Zer moduz, ondo joan alda, tira orain pixkanaka joango gara aktibatzen gorputza, baina pixkanaka, tresarik gabe. Eta nik, patxata honekin, gurtuko zaituztet. Hurrengo adin berri, saiora arte. Eskerrik asko.